badaukat hemen etengabe oihartzun bat gorputz berrien eraikitze hortan, ze hizkuntza hitz egingo dute gorputz berri horiek. Bistan ez egoteak ez du esan nahi hitzak edo hizkuntza ez daudenik lan hauetan. Badauka leku bat hizkuntzak nik ezin detena despegatu ni naizen hortatik. Orduan, bistan ez daude hitzak, baina airean daude. Nik ezin dut azalera ulertu euskaraz ez bada. Lehen aipatzen genuen ez, zerk eraikitze gaitu ez, esan nahia, gure gorputzen esan nahia, nire gorputzan, nire gorputzan eraikuntza hortan hizkuntza ezinbesteko aldagaia da. Orduan, ezin dut hortik aparte ulertu. Niretzat gorputza politikoa da, esaten duten neurri berean da hizkuntza politikoa da, hoxe dela politiko bat. Autu bat egiten detelako, nire sormen lanan garapenean hizkuntza, nire hizkuntza euskara, egon dadin proiektu horren erdigunean. Ezingo nuke nik ezin baitete erauzi, igeltsuzko kapa bat bezala, hizkuntza kendu nire gorputzetik eta orduan hola dago eraikita lan hau, hizkuntza ezin erauzita, igeltsuzko kapa bat balitz bezala.